Zenbaki lehenak eta konposatuak. Hauen artean ezberdintzen ikasiko dugu oraingoan. Zenbaki lehenak bakarrik bere burua eta batengatik zatitu daitezkenak dira, eta konposatuak ordez beste zenbaki arrunt batzuekin zatitu daitezke. Orduan bertan idatziko dut, kontutan izan dezagun hemendik aurrera. Orduan, zenbaki lehenak bere burua eta batengatik zatitu daitezke. Daitezke bakarrik. Eta konposatuak beste zenbaki arrunt batzuekin ere zatitu daitezke. Beraz, orain ikustera goaz, ea zelan egiten dugun zenbaki hauen zatitzaileak. Orduan, adibidez, bederatzi daukat, idatziko dut eraproposean, adakizue, zatitzaileak egiten ari garenez, zeta, irekitzen dugu parentesia, bederatzi, eta berdin, eta ireki kortxeteak. Eta hemen zatitzaile guztiak jarriko ditugu. Orduan, bederatzien zatitzaileak, bat, biez, hiru bai, eta bederatzi. Kasu honetan, bat badugu, bere burua ere badugu, baina ere dago hiru. Beraz, konposatua izango da. Gogoratu trukotzoa beti izan behar dutela bikotea edo hemen daudenak. Bat bider bederatzi egiten badugu, bederatzi egingo du, eta hiru bider hiru bederatzi ere egingo du. Hurrengo zenbakia, 13. Zeta, 13. Kortxetea, 13 zerekin zatitu dezakegu? Bakarrik bat eta 13rekin. Beraz, kasu honetan, lehena izango da. Hurrengo zenbakia, 27. Batekin, noski, birekin ez baita bikoitia. Hirurekin zatitu dezakegu? Bai. Lau ez, bost ez, sei ez, zazpirekin ere, zortzi, bederatzirekin bai, eta 27. Eta izten dugu. Probatzen dugu ea baten bat ahaztu dugun bidetik, 3 bider bederatzi 27, eta bat bider 27. Guztiak daude. Badago bata, badago 27, baina ere beste bi hauek ditugu. 3 eta bederatzi, beraz, ez da lehena, baizik eta konposatu izango da. Jarraitzen dugu. Zeta 24. 24 bikoitia da, eta bikoitiak, bi izan ezik, beti izango dira konposatuak, beti bigatik zatitu daitezkelako. Orduan, hasiko gara, bat, birekin ere, hirurekin ere, laurekin ere, bostez, sei bai, zazpi ez, zortzi bai, bederatzirekin ez, 10, 11, 12rekin, eta bere buruarekin. Eta 24. Izten ditugu kortxeteak, konprobatu egiten dugu. 4 bider 6, 24, 3 bider 8, 24, 2 bider 12, 24, eta bat bider 24, 24. Zenbaki guztiak ditugu, eta konposatua da. Eta azkenengoa. Zeta 29, kasu honetan bakoitia da, beraz, birekin ezin dugu zatitu, eta probatu, baina zenbaki lehena da, eta bakarrik zatituko dugu, bat eta bere buruarekin. Beraz, lehena. Eta hau izan da ezberdintasuna konposatu eta lehenen artean.